Astrapala podcastan bigarren saio honetara. Gaurkoan mailingurutxo batekin gatoz, eta kasu honetan LGTBIQ+ kolektibai begira ingo berba. Hasi horretik gure ginen aipatu sigla honek erabili ditugula, baina gaurkoan ez dela posible izango sigla honen baitan da zen pertsona danei erreferentzia itxia, ze 3 gonbidatu dugu gaurkoan, beraz, alik eta hain handixenean zaiatuko ga. Eta, aipatzea bebai, berez printzipioz geodealari danetan ibigarela Maria eta Bixok, baina, egisa da prozesuan zehar azkenean danon parte hartzeak egin duela galderatxo sorta hau, ze, gube ikasten gabiz prozesu honetan zehar eta moldaketa batzuk inditxu hau. Beraz, eskerrak emutia bebai gonbidatu, euren ekarpenagatik prozesu honetan. Eta bestalde bebai, bakigu nahiko gaizakon baten sartuta bazela, eta momenturen baten inorri inkomoda hau eromintzen dagoen zerbait izaten aldez aurretik bebai, barkamenak eskatzea. Eta beraz, sararatxonekin, guazen astera. Aurkezpenekin hasi aurretik, gure saioetan beti errepikatzen dien bi galdera, 3, zein da gorroto dozuen zarata bat, eta zein da maite dozuen soinu bat? Laura, adibidez. Gorroto duten zaratia da aspiradorana oian dagoenean. Eta gustatzen jaten zarata bat da pertsona baten arnasa hola izan. Asier? Nik maite duten zarata bat da gitarra, gitarra foto dutelako azkenean eta bere soinu asko guztetan jatelako, eta gorroto duten zarata bat kotxien frenua kitzen dagoenean pitido oso fuerte hori oso desagradablia da. Donostian autobusekin asko gertatzen da. Ni gustatzen jatena, ez da soinua bakarri da frikada da. Oinu dazkenean tipiko ostuak platonenak handixas ikusiko da zenean zapaltzia. Zarata hori me encanta. Eta gorrototena Windowsa pizten dozunean horrela zarata hori, tio. Azten jatenean volumenak entzia itzatzen dutenean, gero eski tin ezin dutelakin. Gogo gombidatu danen lehenengo datutxo batzu, zeintzuk zari, aurkeztu zuen buruak azteko. Ninaz Laura, eta... Ez dakit, suposatzen dut jenteak kausaz berdinagatik ezagutuko nagoela. Baina inguru honetan nabielako ikasten sexologia, militatzen dutelako feminismoan ondala bastante urte, ez dakit zenbat, 5 edo holan. Eta, igual gorputzetik itzen dutelako berba, orduan zen begun, horren partena zela eta naturala hona horren inguruan berba itzen. Ni naz Asier, naz filosofiako ikasile, 3. mailan, eta, gizon txuri zizetero sexual bat naz. Eta, ez dakit, nionan ato rapur bat, kontrako ez, baina beste aldetik ez naz ni hemen kolektiboan parte, eta hori, seguramente kasu gehiago enbiko jako beste bisek niri baina. Ni manez naz, marika moduan nator, supongo, herri hontako uno de los maricas del pueblo, imagino. Baina solako gauztan beti da buena. Jente nigan jotzen da bolako gauztarako, eta guai, no sé, ni, las berroetan da, como me encanta, pues guai, me animo a todo. Ederto. Pentsagako bastante gauza kuriosa, norberak bere burua daukon aurkezteko morua, ez? Ez dakit, askotan ez du igual asko erreparatzen hortan, eta beraz guztako jakun galdetzia, zuek zuen burua definitu zuen momentu horretan, segaitxik erabiltzen duzuen hitz horreko aspektu horrek, momentu honetan eta konkretu honetan, igual maien guru honetara begira ekarri zeikinetik jo duzue, baina bestela orokorrean zuen burua aurkeztu izen duzuenetan, segaitxik erabiltzen duzue X adjetibo, eta segaitxik ez beste batzuk izan lehike, zuen urte hauetan sortzen joan zaitien identidadian parte dela edo arrazoi horregatik dela?
Bai, ni nire gura marika modan definitzen dut, ikuspuntu politiko batetik gehixen bat. Ez da desio kontua sexuala bakarri, da konturatzeak izartonek jartzen dutzun, motxina sartzen dutzun gauzat danak, horren kostiente zarenian, nik erabiltzen marika, kontra etxeko pixkat ez, insulto modan erabili da, pixkat ez, insulto modan erabili da, eta hori nire itxen dut. Eta da pixkat jendeai muturren emuteko. Jendea izan dezuen marika zarela, jendea molesta bitzen da. Eta geratzen da kasu gara. Eta horretik erabiltzen da, basikamente. Ederto. Asi? Ni ja apulat automatizauta daukoten zoze da. Ez dut besta pentsetan, ez dakit, azkenean nik deskripzio hori oso ondo betetzotelako gizontxuri heterosexuala, bai hori naz, eta horrekin aurrera. Vale, nire kasuan uste dut dauzela bi faktore. Bata da lodi adjetiboaren erabilera, dara nire identitatearen parte, baina ez da gauza bat, ez da gaixo laura naz eta lodia naz. Ez naz holan aurkezten. Holan, adjetibo hori erabiltzen dut resistitzeko. Apur bat manexen bidetik noia. Resistitzeko eta jendeari inkomodatzeko. Eta, ez dakit, biztarazteko bai dauzela beste berra bat amarmia gorputz, ez dienak desio hegemonikoaren baitan sartzen eta nik hori gorpuzten dutela. Eta gero beste parte bat iti dau nire desioaren orientazioa edo, ez? Nahiko, ez dakit, aldakorra dela eta ez nazela inun kokatzen, ez? Pertsona guztota jatela eta hortan fijetan nazela. Hoxe. Vale, eta hori esan da, eta ja maingurua jarritzeu LGTBIQ+ komunidade horren izena ero. Esango zeukie komunidade horren parte zariela, edo ez da zaraitxik. Bai, baina gatazkatxua da, horra asko sartzen dieta. Nire lekutik itxen do marika moduan, bai gizona txurixata hori dana, eta gixaz dut askotan ziklak haundi geratzen jatela. Askotan bai marikaman presen danaz, baina ez azte jate gal jendea transexualai buruz galdatzen da, ni ez naz inorro sartzeko. Kolektiboa ustot existitzen dala, bai da, eta ustot bai dazela bibentzia konpartidu batzuk oso desberdinak, eta zapalkuntzatik. Zapalkuntza oso desberdina di, marikagar eta marika modan zapalkuntza bat igual jasaten dugu, baina eske gizonak segitzen dugu, orduan komplikaua da niretzako. Komunidade ustot bai badala, eta importantia da horren jabetza aukitzia komunidade, ez dela gauzat individuala, gauza kolektibo bat dala, eta horregatik bai aldarrikatzen dut kolektiboan izen hori, baina ez da ardura asko daukola, eta realidade oso ezberdina die. Hemen marika izatea, entre comillas, ez da zaila. Baina, segun zegoeratan, segun nun bizizaren, nun dizato zen, nire privilegiotik itzen dut. Eta nire gatzako ez da zaila. Nire entornuan, marika moduan orkestia, da gehiago, barne gatazka benetan kanpotik datorrena baino, zuka onartzen duzunean, ez da zaila. Baina hori, dauko ustot ertzasko eta ezin da bestan generalizau dana. Vale. Nik uste dut, hartuko ditut manexen hitzak, eta kolektibo horri erreferentzia itxotzagunean konturatu behar garela, dara kolektibo bat oso zehatza eta kontu zibili behar garela. Kokatu behar garela oso ondo kolektibo horren baitan. Ja ulertzen da intersekzionalidade bat dauela eta zapalkuntza danek guretzatzen gaitxustela. Orduan, nik hartuko dut, eta ni berdin naz pertsona txuri bat jaio dana Euskal Herrian eta horregatik bakarri dauzkatenak privilegio jakin batzuk. Kokatzekotan, terminologia aldetik kokatuko nintzeke, lodi hitza etzaiaren erabilera itxian, bai referiruten az queer termino baten. Nabila apropiatzen beti danik ditu duztien zerbaiten inguruan. Eta bestalde, igual beti esaten dut, kokatzen nazela plus horren baitan, plus horretan kokatzen dielako igual beste disidentzia guztiak, beste sigla danetan kokatzen ez dien disidentziak. Eta ni kokatzen naz hor, ja momentu honetan heldualako puntu bat nun ja nire pertsona emakume moduan kategorizatzen nazen politikoki, baina engurune erosuetan
eja gustatzen, jokatzia modu horretan, ze uste dut ez nazela gaur egun emakume lan horretan, eredu horretan sartzen. Eta lehen esan dutena, desioaren orientazioan inguruan besta. Orduan plus horretan jokatzen naz horregatik, baina oso kontziente izan da eta dekolonialitatea landuz eta privilegioen kontzientzia dana hartuta. Juan Sari aipatzen apurtxo bat, baina bueno, aipatu duzue komunitatea, zura oriontxe esan duzu, zehatza dela, baina inbaten be, errealidade desberdin asko batzen ditu bere baitan, ez? Eta batzuk heteroaraban barruan geixa ero gutxiago kokatu leizken bezala, esan lehike bada bera elkartasun sentimendu bat, ez? Nahiz eta realitate desberdin asko topau horren barruan. Elkartasun sentimendu hori komunitatean parte izateakin batera eraikitzen da, ero aparte doion zerbait da. Nik uste dut, ez zara existiruko bata bestia barik. Hau da, importantia da bai norbera dan hori, ez, topatzia edo ez, aldatzia, baina benetan kasu itxia, gorputzean mugetzen jatzun horri. Eta nik uste dut komunitate horretan, hainbat hilo dauzela, bizitzan arnau politikoen inguruan itzen dagoenean berba moduan, baina badauela batzen gaitxuen zerbait, eta nik esango neuke, igual Manix eta Bison artean batzen gaitxun horrek dala arraroak garela, ez garela ohikoak, ez garela ohiko pertsonak, orduan horrek batzen gaitxu. Eta arrarotasun horrek batzen gaitxu, eta hori adierazteko daukagun moduak, ez, igual disidentzia horren baitan dutzen dalako gehiago, eta inkomodidadea sortzean gentian, eta nik hori esango neuke. Nik uste dut, bai, eskatu itxen da, zu nire kasu partikularrian, ez dut generalizauko. Baina zu kostiente zarenean, zapalkuntzatik sortzen den gauza bada, nik uste. Eta zu horren kostiente zarenean, eta konpartituzunean bibentzia horrek, kolektibo horren parte den jendeakin, lehen esautena, konturatzen ez dala gauzat individuala. Seguramente zuk auki dozun barne gatazka horrek danak, zuriak izan diena, konturatzen zare, ez dira zuria bakarrik. Eta hor dut, horren kontzientzia hartzen dozun momentuan, kolektibo horren parte bihurtzen zarela. Ez dakit ni kasua, igual nire gatazkak ez dakizen erabezalua, baina gero gauzanek konpartitzen hasi nintzen nian, eta ikusi nagoenean beste jende batek, bibentzia igualak zaukola. Eta bildurri igualak, presiño igualak, eta ni orduan konturatu nintzen kolektiboan parte nintzela. Ordura arte zana gauza bat niria, komillaskon artean, ez da niria, gizartean arazo bat da. Eta horrek kresto bateria muten dutzu. Konplizidade puntu bat ero, ez? Konplizidadea, eta bibentzia horrek partekatzen dozunean, nire bere momentuan niretzako ez duntxutia izan zen. Eta kristoan indarra munzuztan, eta orduan igual hasi nintzen aktivismoan gai honekin. Ordura arte igual zen gauza oso partikularra, oso niria, esatia, ez, hau ez da niria, hau guria da. Eta esatia, ezken nik aukioten katazka honeanak ez dira niriak, gizartiak eraiki den gauza bat. Eta ordan kontra itxo horretatik. Esatia, ni sufri duten hau, ez da gura bestatzu sufritzea. Eta horrek niri behintzen emuzuztan boteria eta gauza kaldatzeko gogua eta indarra, eta biharra. Eta esan duzu, Manez, zu hori marika identitatea edo dala gixo politikoa, ez dela bakarrik desioa, apurtxo bat, desioan aldetik segatik marika eta ez gehi, edo ze diferentzia dago, edo zein da hor daben aldia. Basikamente gehi dalako izot pervertituta dagoena, eta dala dauden sistemiak bere indagoen gauza bat. Ze gehian lo gehi, ez da bien visto, baina lo gehi, izaten basare txurixa, diru aukitzen bozu konsumo pauta batzuk, baina esken horren partena sentitzen. Ni telebistan agertzen oin aldatzen hasi gauza, baina oin hartzen zagoen eredua de gehi, ni hor sekulan sentiu identifikauta. Nahiz eta desi hori konpartio ez dut, ni de koña. Eta marika da pixka da hortik, esatia ez naz horren parte da ez ton nahi izatia eta horren kontra nau. Eta horregatik marika. Oin lo gehi, es guai. No quiero ser guai. Gura duzu molestau, eta ze lo gehi da gehi, jazta. Super politxa. Jazta. Ingo du bere gauzak, ez? Esatea, no, soy marika. Eta kakia mundiutzu da. Eta inkomoda ingo zaitxuzte. Eta
konturatzen zarien zuen inkomodidade hori, dala benetan emutoztana niri indarra, eta grin hori. Hortik. Oso, Asier, zuk esan duzu, zarela beste aldia, edo zuzale gizon, hetero, cis, txurixa, eta hori da pertsona privilegiau baten deskribapena, euneko eunian, azken finean. Badakigu informabizen zarela, zauzaratzik zazemen, eta badakigu gai honen inguruan badakotzula diskurso bat landuta, eta badakotzula, baina diskursua zara, usaiatzen zare zure egunerokoan, ero praktikara erueten deseraikitze, edo prozesu hori, hau da, zure genero adierazpena landu duzu, ero dana dalakoa edo behintzat honen konstiente, zare? Bai. Neurri handi baten saiatzen naz. Hombre, nik uste dut, hori behin ja konsientzia hartzen dozunean danana eta apur bat konturatzen zarenean ze dauen, minimamente saiatzen zarela apur bat kontroletan zure burua eta esaten igual ez dut esan behar hori dagoelako oso txarto edo ez dut inbiar ezakize aurten be Donostin pisuan esan duztie baten ibiltzen azela gauzak espliketan gehiagi eta saiatzen azapur bat kontroletan hori be bai. Baina hori bai, ez dakit apur bat oso inkontzientek irtete jatun zehose, ez dakit bizitozu holan eta bazkenian bukatzen dozu aurrera erbeten ekintza batzuk gero konturatzen zarenak izatun dozu, hori zotin bihar, zehatuko nazurrengoan apur bat kontroletan. Eta hori, ez dakit da oso zaila betidanik jasotako edukazio batetik dator eta hori azkenian guztiz borretia oso zaila da, baina uste dut hori da prozesu luze bat izen arren aurrera erbeten saiatzen azela. Printzipioz komunidade hau normazat dagoen talde bat dela zanek ez? Eta hasiera baten emuten da hau ez dagoela enkajetan ero baztertuta izan dela normaltasun horretatik ez? Alatabe, salbuespen horren barruan modu baten hobesten esan badauzela zela betxeko estereotipoak ero ez? Adibidea jartzearren. Beti izango da onargarri xaua eta lehen aipatu osunakin bat, manez, gizon zuri gehi bat izatea emakume transexual bat baino adibidez, ez? Orduan, zentzu honetan, sentiru izan duzu sekula bazterketaren bat edo komunidade barruko estereotipoi lotuta? Zuen gorputza, identitatea, adierazpena lotuta? Baldera potentetua. Hombre, niko sartu nahi igual lehen esatenekin con lo gay bai dagoela homonormatibidade bat bai, ez? El gay bueno y el gay malo, ez? Ez dakit, marikatasun bat esposo asko molestetan espazkotzu lumalarrei eta espasari lokaza bat onargarri xaua zare beste horre gauza baino eta norma hori oso barraratuta dau. Nik ez dut gizon homosexualen kolektiboan barruan, besteetan ez sartzen, eskez nazio sartzeko, eta ez. Baina bai dago beste normatibidea daude, bai importantia, eta nik uste dut kolektibo jende askok sinistu indauena eta bere indauena bai. Heteronorman kopiar pegar batin eta homonorma bat bihurtu. Super arreskutxoa iruditzak, gero askotan igual ambiente mariketan bat opauseke transfobia jarrerak, misoginia, racismo, dana. Gizarteko basura hori dana reproduzitzen kolektibo zapaldu baten privilegioatik, desde el privilegio gay. Niretzako da supergogorra ikustia. Esatia nada, zu oindala 30 urteko gizartian izango zinen ultra zapaldua eta ontxe, como es guai, ez reproduzitzen mierda berdilla. Eta, iruditzak dela gauza bat super arriskutsua eta landu inbidena. Igual gu mugitzen garen ambientetan, ez dakit, honi mintzen mugitzen da zenetan, igual hori landuta du, baina gure burrujatik irteten garenean, ikusten duzu gure realidadi oso realidadi txikisa dela, gure burrujatxoan bizi garela, eta reproduzitzen dugula mierda berdinek. Eta, kontuz. Kontuz, gainera, es que, da un dio peligroso, zapaldua zare eta zapaltzaia zare, ¿qué me estás contando, tío? Igual gauza batzuk ez duzu bizi, baina esatiena, de qué vas? Kabra bitxetaz. Nik, eske, naz, aktivismotik lortu duten horrei esker. Nik adibide, gaur egun gorpuzten ditudan adibide asko,
militantziatik hartu ditut. Osea, lodiaktivismotik hartu ditut transfeminismoetatik, hartu ditut bertatik. Orduan, ez naz jarri behar, eroso sentitzen naz. Nik aukeratzen dut dalako bebai, ez dakizan esan, nik performatzen dut. Orduan, mugatzen nagoena jendartia da. Ez da kolektibo hori, nik kokatzen esalako igual ez kokatzen esalako beste toki baten. Eta nire kolektibo hori zabala da. Zabala eta onartzen ditu, ez dakit. Akatxe asko onartzen ditu. Orduan hor kokatzen naz. Mugatzen nagoena da jendartia, une oro, gamarrotxasarako azalpen jakin eta zehatz bat, zaren horren inguruan, eta nik ez dakidalako. Orduan suposatzen dut horrek jentia inkomodarazten dutzala eta niri dara denbora osoan esplikazioak emun behar izatea eta nik bestak izkit eta hori hautatu dut politikoki. Ez kokatzia, momentuz nabiela, ez dakit, transformatzen eta ez dakitela zer irtengo dan, baina gustora nau, nasen honetan. Orduan, bai. Urrengo galdera, nahiko kuriosa, Gazteleraz, tener pluma, Eluiarrek, emakume jarrera edo emakume manerak izaten buruan izulten dau. Ordan, adibidez, ez? Esaten dau. Bai, adibidez jartzen dau. Luisek emakume tasio handia du, ezin du ukatu bere gehi izaera. Hemen momentu baten ez da aipatzen, mutile bakarri euki aldauin ezaugarri badanik, nahiz eta Luis aipatu ez. Orduan, dano dakigu, baina ez dala existitzen lumadokon emakumerik adibidez, ez? Orduan, lumofobia existitzen den zehose da, eta beraz hau da galdera. Lumofobia ze da, matxismo mozorratu bat, emakumei lotzen jakien ezaugarritxak aukitzeak bazterketa bat edo homofobia hutsa da. Baztertzen dana da luma horrek dakarren gehi izaera. Uste machismoa, da misoginia, basurina eredu hegemonikoa, eske gauza asko nazten die. Azkenean luma dukon tipo bat egozte jakona da femeninua izatea. Ez daukola zetan besta, eske luma definiu den biko geuke. Haukizain que luma baina izan femeninua, ez dakit asko homofobia, eske duztala homofobia eta machismo misoginia kontu badala, basikamente. Eta hori, luma asko kitzen bozu, zure gaine estereotipo asko jausten die. Nire jendeak esan duzte, eske... nire geixak, eskerla esan duzte, eta jendeak gertuko, eske nizu moduko eta ez baina, eske beste batzuk, como que me molesta, eta esatazula, homofobia bat arruan, increíblia, jendea, gerboten zuna diskurso batzu transfeministak, hola, que te cagas, baina... Dago superbarreratuta hori, eta marika ambientietan hori bat dau. Homofobia bat dau. Asko gainera. Eta geraz batzuk lumafiluak dienak, egun tabatikoak, con mucha pluma, baina bai ikusten da, eta zu lumea ukitzen bozu, seguramente bazterketan eixo jasango zu. Umetan edo nera bezaruan, matxaketan da biena del que tiene pluma, es el que le gustan los tíos. Luma da agurtzen dana. Eta horre badau gatazka du, baina... Eta uste gure kolektiboa oso barraratuta dagoena, tipo homosexualen artean oso barraratuta dagoen gauza bada plumofobia. Ez dakit, hartzen duzu dozina aplikazio de ligoteo eta eske asko die discreto, no sé qué, masculino, en plan, ¿qué coño me estás contando? Hori se contó Surama, que ni se lo cree tu madre. Eta bai da homofobia exageraua. Me gustan los tíos, baina si voy contigo por la calle, que no se nos note. En plan, a ver, mesedes. Baja luz planetara. Igual, transfeminismo batara ekarritxa edo nire ekarritxa, nire okurritza jatera bai dela deskripzio binarista bat. Hau da, sabiz atxikitzen supuestamente tipo batei, ez? Munduaren logikaren baitan dauz gizona eta emakumea, ez? Eta hori da horrek die existitzen dien realidade bakarrak, gero transexualidadea dago, eta maskulinidadea eta feminitatea, ez? Eta sabiz atxikitzen, sabiz baimentzen bakarrik pertsona hori izetia, ez?
Osea, maskulinua eta gizona, femeninua eta emakumea, eta ja gurutzatzen dienean eta batek gorputzen dagoenean bestia, ez? Osea, hor sortzen diera inkomodidade horrek. Osea, niri hori be etorte jate. Elu jarreko definizio. Kurioso. Ja, ez dakiz enik. Oso kuriosa, pensaba. Sartu gitzen eta, luma, berze ez da, eta geratu gitzen horrekin, bai, bat inbio. Gustako baten jakitea, Elu Jarreko cabeza pensanteak esan sabenan, bueno, definidu dugu, a ver. Gainera, Penseko zela, sortzi gizon hausixako jatorretzela. Venga, nos la pegamos. hori, gainera sartu gitzen de, a ber, esatenan luma, euskeraz, ez, existirutunan, pluma ba. Eta de repente hori, pluma, berdin, emakume ez dakiz zer, bueno, zentzan apur bat. Bai. Osea, bai. Bueno, boiereko erabiltzen da bie, luma, ez? Osea, nintzen lagunek esan izan doztia, osea, luma emakumeak igual, gezki esan da, marimacho danean luma mundu boierotan erabiltzen da. Bueno, kentu nizien dut, osea, no soy un experto en el boyerismo, osea, ez gura sartu, baina bai erabiltzen da, bai. Emakume maskulinua edo, bueno, bai, performatibidade hori igual oso maskulinua dauken emakumeekin erabiltzen da. Eta nada, lako agetxik Elu Jarrek ez da batzen, asepzio hori. Bueno, eskerrik asko, osmarketagatik. Oin apurat aldatzen gaixaero, ikusi dugu Laura, asamblea Katarazabala kuarentenan, bidixo bat eta urteten zitzen zu lodifobia inguruan berbetan eta ez. Galdera apurua eta berre, lodi identidade eraikuntzan edo, zelakua esango zekidala prozesua. Hau da, zuk daukotzu gorputz bat, identifiketan dozu zure gorputza lodi moduan edo, eta gero horren aurrian jasan aldozun zapalkuntza batekiko esan dozun hori, ez? Erantzun politiko bat da, ero esango zeukidala geixau, bueno, da igual da gauza bera, baina munduan estereotipoi aurre itxeko, edo kanon horrei aurre itxeko modu bat. Zeran esango zeukidala. Vale. Osea, nik lodifobian inguruan berba itzen dutenean sistema oso baten inguruan itzen dut berba. Osea, lodifobia beste sistema bat da gaur egun operatibo dagoena. Osea, lodifobia ematen da telebistan, lodifobia ematen da kalean, lodifobia ematen da harremanetan, lodifobia ematen da etxean, lodifobia ematen da, osea, ikusten dugun danetan. Gorputz danak, edo gehienak dira, eta aparte ez lodiak, txuriak, heterosexualak, ez? Osea, dauzkagun eredu guztiak die, bueno. Total, lodifobia niretako da hori, sistema horren matura, ez? Eta lodia izatiak da zerbait izan azena bizitza guztian, ez? Kategoria estatiko bat da, hau naz. Osea, ez, emotzen duzta morrua jentiak lodia hartzen dagoela zerbait aldagarria bezala. Bai, zerbait aldagarria bada, baina zergatik aldatzen dugu. Ez? Osea, niri horrek zeharkatzen dago. Zergatik aldatzen dugu eta zergatik induzku beti hainbeste min, ez? Txikitxotatik esatia gauza bat, obioa da, lodianaz, eta zer? Osea, ez? Osea, ni noia hortik apur bat. Noia hortik eta noia resistitzetik eta noia nire gorputza maitatzetik. Ez? Osea, lodianaz eta bizitza inneike, ez? Jente asko guai lotzen dago. Loditasuna ez funtzionalitateak. Hau da, lodia zara eta ezin zike famendira, ezin zike inkirola, ezin zike inkorrika, bide gezurrada. Osea, ingeike. Orduan, ez? Osea, ez dakit, ez kedau kriston estigma horren inguruan, eta die gorputzak. Eta gorputzanak ez die perfektuak. Eta batzuk gara lodiak, eta dauzkagu estriak, eta ez gara depilatzen, eta horrela. Osea, ez da besterik. Da resistitzeko modu bat, bai. Ez? Osea, zaplasteko bat emoteko moduan eta esateko, eske, bai, hori naz, eta harro nau. Eta gainera, dau kolektibo oso bat, hau aldarrikatzen dauena, ez? Eta ez dakit, politikoki batzen gaitxu gure gorputzak. Eta hortik itzen dugu berba. Orduan, bai, biak die. Osea, biak die. Bai. Super interesgarri. Bale, guazen aurrera. Feminismoan arira galderatxo bat hasita manezen dako. Askotan, o testuinguru desberdinetan ez, esan izan da momentu puntual batzutan gizon izate horretatik aliatu bakarrik izan alzaiela ez, feminismoan borroka honetan. Noizbait ikusi duzu zuen burua leku horretan, hau da, feminismoan inguruko aldarrikapenen baten mugatuta ikusi zariek gizon izate utxagatik? Eta holan izen bada zein da zuen ikuspuntua honekiko?
Bueno, nik beti eukiko bastante barneratuta marginalidade punto bat horretan de eina sartu biak borroka honetan nik ez dotelako eze pintetan hemen, osea, eta beti saiatu izenaz gehiago mugatzen entzutera eta nire diskursua lantzera beste ezetara baino, osea, nik ikusten dut nire burua hori, informazioa jasotzen dagoen pertsona moduan, baino emun gutxi, emun aldagoena. Eta hori, eta bai askotan ikusi zen naz, alde batera ez dotelako ez naz gizon txuri, naz totalmente kontrakoa, así que hori, como por si acaso sartu bez horretan, aldan neurrizan, claro, gero ikusten badut barbaritateren batzutan bai saltetan dut eta hola, baina hori, zaiatzen azteti alde batera mantentzen. Jo, ni mugatu igualan ez dakit. Nire bura feministatzat daukete, naz atrabitzen ezaten oso altu. Azkenean, feminismoa ez da toten bat, azkenean da prozesu bat da. Nik horretzat lehenengo liburua hartu nabena feminismoana, eta izin zela txupa naben 3 erdutan. Eta gero gisa, ni feminismotik asko erandotela. Feminismo purua esan daigun, baina nire marika izaera asko transfeminismotik eraiki dut. Askotan zehor planteatzen den gauza asko izpilu joko baten sartzen duzun momentuan, zube bizi zen duzu. Bai, ez da batxuri ez beltz, baina bai, eta mugatua ez, baina mugatu ez nok esango. Eixa da igual momentu batzutan, zure gizon izatetik eta daukogun deje horredanak, txikitatik txupau dugunak, inbiozula alde batera. Baina ez da igual ez sentidu pastertua edo alde batera ina jarrezi duztieni, baizik uste nik indotela. Uste hori ulertzen duzun momentuan zu jakin biozula be, alde batera incluso paso bat atzera itzen, hau ez da nire tokixa. Nire pasauleke marika moduan, letorrenik kriston diskurso politikoakin, baina hasta menos feminismoan adar baitzen, nabil reproduktuten gizontasun hegemoniko hori, dala en plan, como soy marika, daukete zilegitasuna itxeko berroamen edo zerena, porque soy tío y puedo hablar de lo que quiera. Eta hori pasetan da, alde batera itxen jakin inbidala, eta importantia dala. Gero batzan igual me sale el deje eta bai itxen dut hor, igual etzan tokixa esateko edo etzan momentua. Baina, konstiente izan eta alegintzen azko horrek aldatzen, prozesu... feminismoa baina txupetan dozunean, prozesu konstante bat dala, eta dala konstantemente zure jarrerak, zure gauzak erreplanteau eta bueno, ez dut, igual ontsa oso argi dauketen gauza bat 3 urte barru izango, nun nauen, ez? Baina, horren konstiente izetia. Eta fati aldatzen da gauza zure itzen. Zeharkatzen zaitzuen gauza horrek, zure egin, eta feminismotik asko imamu dut, asko. Eta uste mundu marika be, asko mamu dauela horretik. Laura ez dakitzen, zer zitzen edo. Galdera bat olan apurtxo bat irekisa, aipatu duzuzuk Laura maskulinidadia, femininadia, askotan gurutzatu itzen diela ez, eta hori dela molestetan dagoena, baina zela bait deskribiru bieko bat zeukie bai maskulinidadia eta bai femininadia, ze esango zeuki dela? Konstrukto sozial bat ezin dana ulertu momentuko egoera politiko, historiko, kultural, ekonomiko bat barik. Dauz hegemonikoak eta dauz alternatiba edo esan dike. Ni horrarte hausartzen naz. Ez, porque, bai. Gero, ni horrarte hausartzen naz. Nik esango nuke diela korse estu bat. Gero maskulinadia gisa da, maskulinadia boteria eta privilegioak, baina eski korse bat izaten segitzen dau. Segizone bai egoztrakun ezaugarri asko, privilegio ezaugarri xatie, baina ez doza palkuntza bai di. Ez dut ez den biktimismotik, baina hori replantea bai da. Segizontasuna basura bat. Hegemonikoa, da basura bat. Da korse bat, ustantzuna margen de... Boteria muten dutzuna, boteria goztrakona, baina da zu barrutik matxakatze, autozensura eta... Emozinuen
zapalkuntzatik, eta, gero, ez doia espres bat, eta cuando revienta, ikusten dugu zepaztan da, ze gauz urten din horti, dala, jendea destrozauta dagoela, barrutik. Gero, kanpotik, bai oso tututu, el puto amo bestia, baina kartzela bat. Bai, guztiz adoz, osea, da gizartiak emutan duzkun zehoz eta gu neurri baten edo neurri handixau edo txikitxau baten bartzen duguna ez dakit. Osea, txikitatik esaten duzko gizona kolan eta neska kolan, eta ez dakit, osea, ez da zeo zer reala, ez da realidadia, ez da guzetan olakoa izan, baino holan azten gare, ez dakit. Jaiatzen gare, ez? Punto bat erarte dut, konbiratzen garen arte. Ja, bai. Guztuet. Ederto. Apurtxo bat aipatu dugu, hasi, baina esan dugu eta esan duzu diskursua gutxi gora bera basabitzera lantzen ez, pixkat, baina Liberian gizon, zuri, hetero puntu hortatik zela baitxeko autoridade hori eroztakotzura ez, zenbait testu inguru edo egoeratan. Zelan bizi dozuzuk diskurso euki, baina zela baitxe lehenengo pertsonan ezin bizi izate hori. Hau da, ez dakit zentiru duzun sekule impotentziaren batero, eta horretatik ikusi izan duzun zure burua, ez dakit, privilegio horretatik lezinoak emuteko bihar baten, ero olako testu ingururen baten. Normalian, ni holan izaten asko lezinoak mutienaz, hori, eske ez do konsideretan nire burua oso formauta dagoen nordain moduan, eta ez eta hori osea, nau ni hemen lezinoak emuteko inori, nau gehiago lezinoak jasotzeko. Eta hori aurreko urtean nik adibidez Donosti Malauko pizukide bat boiera sana, eta saiatzen nintzen gehizena zan berak niri kontetia, bere mobidak eta bere gauzak nik ulertzeko, ze benetan hori iruditzen gaztela mundu bat, ezin nagoena ulertu oindala urte bete, eta ontsa poliki banabilena ulertzen, eta hori baino. Hori, eske ez jat iruditzen nagoenik lezinoak emuteko eta saiatzen naz ez emuten aldoten neurrian, vamos. Zein izen da zuen burua ezagutze eta onartze prozesua, nahiko galdera irekisa da, baina pixkar laguntzearen ero zentretiarren eukidozue erreferente ero babeseatziko lan inguruan, edo bestera batera enfokauta bestela, zelakoa da zuen gaur egungo babesaria? Lagundu alba dau, konparauzeik igual oindala 10 urte ezakutzen babesariakin ero? Vale. Nik ondala 10 urte ez naukon babesarerik. Horregatik ez nagoen onartzen, ondala 10 urte nintzen supernera, bea. Orduan nik nire nera ezaberoan oso prozesu, mozetakit, xerebria eramana nire buruakin. Eta bata izan zen feminidadia guztiz reproduzitzia, eta bestia izan zen nire gorputza argaltzen saiatzia, dieten bitartez. Eta ez naukon babesarerik, orduan ez nagoen onartzen gorputza, nire gorputza. Baina gaur egun bai, badaukat, bizinaz beste pertsona lodi batekin, eta pertsona, lodi aktivismoaren inguruan zerbait politikoa eraiki badugu etxean, eta gero arrasatzen bai badauz beste emakume lodi batzuk oso konpliziak sentitzen ditugunak, izen da hortik, izen da, gorputzetatik, begiratu eta ez dakit, askotan saiatzen naz esplikatzen zer dan, sentitzen dana pertsona horrekin, baina pertsona horrekin sentitzen dutena da, ez dakit, oso lotura berezia eta oso konplizidade eta ulermen maila oso horizontal bat gure artean. Eta orduan gaur egun horrek, babesari horrek eukitzeak, eraman nau izendatzera lodia guztiz. Orduan, erreferentzia batin eta eskerrik asko, eure bai, hau posible da danongatik. Eta gero beste parte batetik, manes eta daukoagun kuadrilla txoxelebre hori batziak be, inau onartzia bakoitza modu batekoa dela. Danok
ez, jotzen dugula apur bat, ez dakit, performatzera arraroa den hori edo behintzat batzen garenean eta gauzenian autoestimaz eta ondo, porque berain dut esan hau ez dela egunero holan bizitzen, osea, ni hona etorrena superbue, baina badauz beste egun batzuk gortute zarela etxetik eta esatuzula, bueno, Laura, gauzen autoestima ez dago hain ondo, orduan, tranquilartu asuntilloa. Bai, baina bai, badaukagula babesare bat, eta arrasaten nik uste dut gainera oso babesare interesantia daukagula transfeminismo ikuspuntutik, eta edozein gauza esaten duzu hor, babesare horretan, eta babestua sentitzen zara, eta konplizak dituzu. Eta, bai. Bai. Ni goindala 10 urte, esan, travesea por el desierto, ni bakarrik. Nire gatazka danekin, nire bildur danekin, eta horrekin danakin. Pixka lehen esan dutena, pixka pila. Guaz ginenen arrazten juntetan, iretako bai izen zen, prozesu paralelua izan da, bai, oza, kolektibo lehen esan dutena, jende batekin junta, zure bibentzek auki dauena, horrek niri kriston indarra musuztan, arrotasuna orduan ulertu nauen zesan, orduan nire inauen, ordura arte oso urruti geratzen gauza bat, eta nire igual bai nintzen diskreto, eta horian, ez nauen nintzen identifika bat sentitzen, eta horrek, bai, jendeekin juntetziak orduan bai emusostan babesare hori, eta gero ni kuadriatik desertau nauen bere momentuan, nire biztan hartu nire bakirik onenetariko bat izan dela uste dut, gero bai indugu tribu bat, ez? Osa, egisa gure burbujatxoan bizi garela, eta dana la happy flower, da nirten zerien burbuja hartatik, erotu zula saplasteko bat, ikrebila dela en plan, mierda mundua ez da impolitxa, osa, da puta basura bat da, eta nina el puto rarito que está contando cosas raras, y la peña me mira raro. Hola da, zeni, segun ze espazioetan, osa, ontsen abien modan, superklasa ino berbetan, baina aztenaz gauza ontsen kontan abiena, honen amarrena kontetan aztena segun nun, eta aurpegizak die, un cuadro. ¿Qué coño me estás contando? Osa, zure gauza, baina nutzi bakian. Baina hori gaur egun bai babesare bat badaukot, asko lagundu duztana, asko indartu naz, osa, autoestiman kontua bai, osa, ez duz nada egunak daz, igual daz egunak, me da, begisa pinta, barakaro batzu jarri, eta hoi más chula que no sé qué, eta beste batzutan, una pixka de bajón, da noi hola, uskurtuta, y que no se fijan mucho en mí. Baina bai, uste hemen baduko gula babesaretxo kurioso bat, eta doia erratiz, baina kuadarriatik desertagoan jendeakin. Tema doia teratzotena, baina uste kuadarria abolitu inbidala. Erratiz. Ahí lo dejo. Abolicionistas de kuadarria. Bai, uste dudala Euskal Herria daukon arazo sozial oso potente. Uste sexualidadeen be dauko lagera ginazko, eta beste programaterako ingotzu. Esan inbina, güey. Antropologia. Los raditos. Nire manezik inozoa dadoz, kuadriak inbukatu inbida, eta nire naz biero idu kuadriatik desertautakoa, así que, niko oindala marrurte naukon babesareri, naukon asan kartzela bat, zela kuadrilla, eta kuadrilla horretan jasuten aman egur alde danetatik, pues, por maricón, deite sustien kuadriakoa, nahiz eta ontxe oso heterosexual ni konsidero nire burua, eta por gordo, por lo que sea, orduan, claro, azkenian, oindala marrurtenik naukun babesaria. Nire babesaria hasiko zen oindala 4 urte asko jota, eta hori. Oindala daukoten kuadriak inta oso ondo eta hori. Baina hori oindala marrurte naukun kuadria esan kuadrilla bat. Ni gauza gaitzuk kontxez zuzula. Ni igual oindala 10 urte, ez dute botere hartzien eta hori, ni oindala 10 urte nire helburua esan que no se me notase. Ez, eta nire luma reprimitzia eta hori dana, eta oin berriz, egunan arabera, baina goten manazula humoretzu da, en plan, toma pluma, ez? Eta performatiba da, teatro bat da, oza, bizitza teatro bat da. Baina, konturatzen dira, gozala bizitza guztixa, que no se te note, da, en plan, jode, toketa los cojones, ez? Eta oin aldarrikatzen dut, ez ni lumia badauketela, baina batzaren, naita itzen dut, oza, naita, eta segun nun, molesta bitxo, es que molesta bitxen dau, tío. Osa, nire jalketen fizikoatik neko altua, ez dakize, uletzu, osa, igual fizikoki oso maskulinuanaz, baina azten manaz, luma adierazten, feminiadorea adierazten, jendea garatzen da katakrok. Eta hori bai da. Osa, ikustia jendea inkomodo zu adieraztearen, zu dopunda jartzen moduen, eta jagatzea puntu hortara, nun hori itxen dozun boteretik eta arrotasunetik, toma.
Ez? Entonces, dela marruten, zanien konstantemente gestuak reprimidu, berbain igual, agotzu, ez dakit, tonu grabiaua, eta kodezen, inconscientemente, bizi guztia horitzen egon zara, da, en plan, jode, kolega. Era mierda. O sea, en plan, os lo vais a comer. O sea, si... Va problema bat, si tu pluma les molesta, clávasela, hori nire indote, bai. Jodidu, os molesta. Arazo zuena da. O sea, bizi guztian egon ez pentsan arazoen iria sala, baina ez arazo zuena da. Eta punto hortara llegeta zerenean da... Wow. Zenbat ordu, zenbat gatazka, zenbat bildu, zenbat korapillo tripan, ez? Eta esatu zuna, hijos de puta. Arazoa zuek zaukotzu den, ez nik. Da sinistara ez dut zuen, arazo ni naukola, eta nik sufridu dut. Cabrones. Amorrutik. Eta nik uste dut, osea, azteizu zure hitzatu bai, baina terapia korporal bat dala. Osea, dala, ez? Osea, justo ez da kasualidadia, osea, resistentzia eta erabiltzea, ez? Beti jasandogun zapalkuntza edo irain hori, eta irain horrek dakarren guzti hori gaur egun, ez? Osea, da, como, bueno, zauri bat euen, onartzen dugu zauri hori, rekuperatzen gara, kolektiboan rekuperatzen gara, eta holan adierazten dutzagu gentiai, ez? Baina amorrutik, eta ya da, como, osea, es que berdin jat, ez? Osea, berdin jat zurduritzia, nire aurrean, es que mena pela. Osea, holan izaten jarraitukot, ez? Holako izaten jarraitukot, eta holan gorpuztuko hau dana. Ez dut esan oso importantea zaurixak. Osa, gorputz zauritua gare. Gizartek zauritu ingaitzu. Eta hori da ustot kolektibo itzen dagoena, eta arrotasuna hortu datorrela. Ze zauri hori, ez da zuria. Gizartek ere egin dutzen gauza bada. Melagoet esan ez da, gorputz zauritua gare da izan, bai. Eta hori ustot batzen gaitzuena. Gure diversidade, kolektiboko diversidade, zapalkuntza oso desberdinak, baina hori da ustot punto aman komuna. Eta oso importantia dara, hau dana kolektibizatzea, ez? Osea, ulertzia, osea, norbera geratzen bada bere etxean, bere zauriarekin, ez? Bueno, igual beste terapia mota bat ingo dagoela. Baina kolektibizatzen badozu hau dana, eta jartzen badozu benetan mai gainean, zer lan sentitzen zaren, zer jasan dozun, eta zer nahi dozun izan orain, eta zer zaren orain, konturatzen zarela dauzela pila bat antzekotasun, eta eske kolektibizatzean dagoela bakua. Porque horrek askatzen zaitxu, osea, pasada da. Gustavo Haslan izendatu zuen gorputz zaurituak. Ni eskolan susten da, bai, eski hori da guztot punto man komuna. Gero bakoitzak sufridu da oso modu desberdinetan, baina hori da guztot ez punto man komuna. Kolektibo horrek sortzen da minak. Tristia da, baina hori da. Benetan itzen dagoena arrotasuna, eski niko inala urte gutxi arrotasuna, el orgullo, ez? Enponazen momentuan nire indot hori, eta ulertu dut zedan arrotasun hori. Lehentzana gauza bat, en plan, ez da biharrezkoa, ez? Takit. Homofobia barreok eta homofobiatik itzen dagoena, baina bai, oso importantea da. Nire asko lagundu ez da bintzat, ez? Ni gontxauk ere diskursoa oindala mar urte, oindala mar urte zatu ez da zuea bitxia, eta esan ez, nixipik, bai auketik indarra, gaina biharrezkoa da. Nik ontxe kontetan dutena, ni naukonean hau 15 urte, bat ematen bajaten, hau kontetan, otro gallo kantaria. Guk ez gauen aukide referentzen dasunik, gaur egun badaz beste referente batzu, baina gure... Ni gazteari entzena, neusen Jorge Javier Vázquez eta bestia. Eta ez duzu, vamos, ni peña horrekin super identificado. A muerte, ez naukon ez ebes. Eta telebistan serietan da, jagartzen da, eta importantia da. Zikero zela saltzen dan be, beste zori ben normatik itzen da, baina erreferentzialtasun hori eta visibilidade hori egotia super importantia iruditzen jat. Ni asko lagundu guztustan bere momentuan. Ez da konpartena, gure generazioan sensazioa eran bakarbadea. Bakarbadea absolutua. Eta nera bezaroan bastante pototxo daukotu zure gauzekin, ondio gainera hori, osea, zuria eta matxake... Ni asko matxakau nintzen. Ez duz egatik, tío, ez? Cabrones. Bai. Urrengo galdera, ja. Abertzelan, komentau dugu, ez? Lodifobia, ez da gizer, eta askotan lodifobia bai da, igual, geixau emakumiengan edo, ez dago lasetan, baina bintzet, patentia gero bai dago emakumiengan,
ze maneix eta, bueno, hasi oso gaipatu duzu, ez? Bai, por gordo edo sartzen zirela zurekin, baina zelan esango zukie gizon izate horretan zelakoa da zuen gorputzakiko harremana eta ze presiño ero jasaten duzue, zelan daukotze zuen gorputzakiko harremana eta orokorrian maskulinidade horrek gorputzaien guten dutzen garrantzia ero zelako esango zukia dela. Ni punto número 1, gizonei fizikoki bastante gutxi exigitzako emakumei baino. Osea, ez da presiño hori badau, baina ez da inbeste gurtzen. Osea, emakumei exigietzen jatzuena fizikoki, puta pasada bat. Nire gorputzakin aukidon nire gauzak, aukidon nire komplejuak eta hola. Eta goratzen ez, zure zenunean gazteko bizo goratzen, noiz sentiale zure galdera izen zala, noiz sentiale justen lehenko diz gaizki zure gorputzakin, ez? Eta horatzen dut nire, ez dakiz bat urrekin, ama mairu, egizen nagoen, da horatzen puto gordo ditxu zuztiela, tio, eta zelako mina insustan. Kriston mina insustan. Osea, benetan, beste gauzazko ditxuko zuztien, baina hori benetan ailegau jaten. Ailegau jaten asko, eta mina asko insustan. Eta gero gisa da, gero ni gaur egun nire gorputza bastante normatiboa da, osea, ez dakit, ez dauken asko jua, enaz igual gizena, ez dakit. Orduan horrenaz atrabitzen larrei sartzen, zen neko gorputz, neko normatiboa dauket. Hauken nire komplejoak zubuletuan azelako eta hori, bere momentan lotzan mute sustan kamisetiak entziak, igual playara fan da hola, ez? Osa, baizan... Muntza bueltia. Osa, bantxarrona nire gorputza da dana, baina gisa da gorputz normatiboa dautetela. Osa, ez... Gizarte honetan nire gorputza ez dut txarra ikusitza, orduan... Ba, ez nahiz igual pertsona honena behar nagarritzeko. Nire hori, manexak izan dagoenakin, gizonai gutxago exigirute jakula, vamos, totalmente ados, ni ontxe bertan izango nela zela pertsona bat nahiko ondo dagoena gorputzetik, eta hori neska baten igual nire gorputz igual eukita, igual esan berdina gertatuko, eta hori, ni txikitatik euki izan dut komplejua de hori, erdi potolotxo neguelako edo, ez dakit hori, nik ikusi dut, nire inguruan bai jente asko jauzkakola gurra txikitatik potolo egotiagatik eta horrei sortu ditun gero arazuak de flakatu, potolatu berriro lan olako montaña rusa batzuk, baina hori, ez dakit, jakoen beste exigirute, baina bai da egitza txikitatik jasotzen dugula egurra, bost gare potolo garenak, baina bost horreik jasoko da egurra egunero. Eta hori ni gaur egun bebai nahiko gustuan nire gorputzakin, hori naz bastante normatibo alde danetatik, así que hori ez dakit ni gaur egun ja ez dago arazorik, eta bueno, eta aparte bai juntetan hasian zirkulotan ez da la gentia ibiltzen niri potolo deitzen, bebai dala aldaketa importante bat, así que hori, ja komodidade bastante dauko gorputzakin. Azier, zuekin jarraitzeko, aipatu izan dugu, ez? Parkatu hori bai, parkatu. Ez, hori, osea, lodifobia lehen aipatu duten bezera, osea, sistematikoa da nenean gorputz ororekiko, osea, jokatzen dau. Baina baina dut esan, ez? Osea, jartzen badugu gorputz bat, genital barik, gentia eslietako, ez? Baina, aian da, jartzen badugu gorputz bat, genital barik, eta ja baldin bagoiaz gehitzen gauzak, ez? Baina, gorputza da txuria, gorputza da heterosexuala, gorputza gauka vagina bat, gorputza gauzka hileak okotzean, eta gorputzak dauzka kultura jakin bat eta bizi da Euskal Herrian, ez? Imaginau. Osea, esan gurot, eta gainera gorputz hori lodia baldin bada, osea, izango dara zapalkuntza sistemiko handia ba. Baina, esan gurotena da, osea, gorputzai gaitzei zoiazen egin kategoriak zapalkuntza horrek ez doiaz gurutzatzen. Eta ulertu behar dela, igual, ez dala berdina, Manix eta Asier dielako gizon txuriak, edo izango bazan gizon beltz bat, transexuala dana, eta jaio dana lurralde ekonomia maila bajuko baten. Osea, ez da gizan esan, ez? Osea, diela zapalkuntza gurutzatuak, eta depende ze gorputzetan operatzen dagoen horrek, lodifobiak jogalastuko dauela berdin. Bestien begietara. Hori nahi nagoen esan. Baina badala sistema bat, osea, ia gorputz guztietan errepikatzen dela. Nire kasuan gehiago, neska moduan katalogo duzalako jentiak. Baina, bueno, osea, loditasunarekiko
Osea, inkomodidade asko da. Eta ni asko itxen da gorputzun hori batek. Jentia txako guztetan. Txako guztetan. Hori. Ederto. Bale, bai. Así es. Hori ez, esatera nindoien, eta lehen be aipatu moruan, ba, igual, kanpotik esatzen zaitxun pertsona batek, normanako heteronormatibo moruan klasifika balko zintxula. Zuk diskurso hori konpartidu esarren, Bueno. Baina banaz. Bai, hori da. Uste duzu sekula gure edo gure barik, privilegio hortaz aprobetxau zarela, eta interesateak pentsa jakuna be bai, zenbateraino hori izan lehiken zure buruantzat be kalte garrixa. Ba, hombre, a ver, segurutik bai. Osea, 20 urte daukot eta 20 urte hauetan seguro inoiz erabili dut. Eta kontzientzia hartu aurretik, be bai, ba, indiscriminadamente, ja. Baina hori, azkenengo urtietan bai zeratzen az, hori, ba, kontroletan ezakite, bai, uste dut, azken aldizan nahiko kontrol peian dugotela, ba, hemen lesinuak jutian emuten, eta izatiana hemen, ez dakit, hori, gizon heterosexual estandar bat, zeratzen azori apur bat alde batera guzten, baina ez dakit, nik uste dut, baiet, inkontzienteki ondion be jarretzen dutela gauza asko txartu ditzen, eta hori. Baina iruditzen ez dela besta inbiar dana, hemen, ez dela inbiar besta, fatia hemen astero kagetan modu batera, astero esaten barkatu, eta horrengo astean berriro bekaga, ondidozuna da, pentsau, ondo, zetan zabitzen, eta konsiente izan zeitzen dozun, eta apur bat reflexiona horren inguran, eta aldatu ez tan enbiar besta da hemen fatia egunero autoflageletan, eta ez aldatu zure burua, osea... Dana da prozesu bat azken. Hori da. Bueno, engaldea putxo bat, irekixa, ez da gitzeu, ja igual aipatu dugu sortzi bider, baina, bueno, gure oso erantzun da bestela. Zer esango zeuki dela heteronormatibotasunetik urtetian alde zaiena ero? Egunerokotasunean esaten duzu, buah, tio, ojala izetia heterua eta hau espasetia. Dut esaten hori. Zaiena, konstiente izatea zure armaixuak. Armaixu erabiltzen da homosexualidadekin, baina uste dano egula armaixu pila bat. Behin uste dut urtetan zarenean, dala en plan, que bien. Osea, ez dakit edo burruka denbiko zuta hola, baina zuk sinisten dozunean hori, zure itxen dozunean, da en plan, iroztoz a la mierda, me la sudais. Osea, ez dakit, eta ez duzu ez, que cómodo ser hetero eta hori dana, baina ez duzu, que pereza, por favor. Ez dakit, ez dala baina paso hori emuten dozunean, da hortik urtetan zarenean, dala, en plan, eskarrak hortik urtena zen. Osea, eta superrarro. Eta ez duzu, ez? Ba, zerraza izango zan, ez? Heterua, ez nintzen omiko esplikazioak emuten, ez notan emun gain beste buelta gauzei... Ja, ez duzu, baina esker prozesu hori niria da, eta ni nasena horrei esker. Ez dugu atzera bueltarik. Nik uste dut, nik esaten dut den buelta ematen dutzat galderai. Eta eskerrak konturatu nazela ez nazela heterosexuala. Ez? Osea, hori, berdina. Osea, eskerrak daukagula bebai beste erreferente batzuk gu, eta konturatu garela, bueno, konturatu nazela ni, baietz, tipuekin harreman sexualak eta afektiboak eta guztiak eduki ditu dela, baina beste realidade batzuk dauzela, ez? Eta gainera konplizidadian inguruan berbaitzen badugu, tipa batekin foiatzea edo tipo batekin foiatzea, osea, askotan dau galdera, ez? Zer gustatzen jatzu gehien, ez? Edo non sentitzen zara erosoago, da guztiz ezberdina. Osea, ezin die onduan jarri. Eta onduan jartzekotan tipa batek irabaziko leuke. Osea, esan gurot, tipen artean sortzen denako konplizidade bat eta sortzen dierako egoera inkomoduak momentu danetan moduan, eta ez daukuzulako inungo reparorik esateko ez dut nahi hauin, edo nahi dut hauin, edo probauko dugu hau, edo ingo dugu hau, edo ez dakit. Nietako harremanen inguruan berbain da, harreman horizontalagoak sortu ditut tipekin, beti. Eta konplizidade horrei tiraka pixkat, ez, aipatu izan duk, kolektiboa bere baitan be oso zabala da, la realidade pila bat batzen dagoela bere baitan.
baina bai dagoela, ez, konplizade moduko izaera hori. Aixi, zuk uste zu sekula sentiru izan dozula guazen jartzen egoera bat, nun babesgune bat behar izan dozun, eta babes hori uste izan dozu sekula errazatu poko zinula zaurgarritasun egoera baten dagoen pertsona batengan. Gure, ezan, kolektibo honen gandik espero izan dozu igual babesa errezautu petia simpleki badakitzulako zaurgarritasun egoera baten parte izan diela. A ber, nagoen esango, nazenik bilatzen jente, kolektibo barruko jentia, nire sarian barnian egoteko, baina bai da gisa askotan konturatu nazela, lagun desberdina daukotela kolektibo barruan, eta eurak askotan diela. Ez dakit, iruditzen jata askotan zaintza dagoela askoz hobeto landuta kolektibo barruan, kanpoko jenteak baino, eta gizon hetero batek daukon zaintza ulerkera dela nahiko basikua generalian. Orduan hori, eta nire bai, nire gizon hetero bat naz, eta nahiko basikoa naz bai alde horretan, baina bai. Konturatzen az askotan, hori kolektibo eta, ez kolektibo barruko bakarrik, sino que zapalduak en general, ez dakit, iruditzen jadaukiela gaitasun gehiago ulertzeko egoera delikauak, bestiek baina, ez dakit. Gure aldetik pixkat hori, superinteresgarria izan da. Superpotentia horten da. Mila esker irukote. Ja, eskerrik asko. Zuei. Eta hori ja bukatzeko eta ja gaizakona galde batera itxitxa, ez dakit daukotzen gomendioren bat, zer hola guztoko jatzuena gomendatzea jentiai. Gomendio bat izan alda, edozen gomendio liburu bat, pelikula bat, leku bat, ekintza bat, edozen, nik gomendatzen dutzat jentiai, jartzera biluzik, izbiluan aurrean, eta eukitzera konversazio bat bere gorputzaken. Ez? Eta galderak itxia, ez? Zer gustatzen jandire gorputzatik, zer ez, zer naz, zer nahi dut izan, ez? Eta zelan mugitzen dut gorputza egunero, zelan noa bizitzatik gorputza honekin, ez? Uste dut diela oso galdera potentiak, eta izpiluan aurrean jartia, askotan, ez, eukitzen ditxugula konversazio horre, moskor edo, juergan askotan gertatzen da, ez? Zure gaur, desagertatzen zara komunetik, beratzen zara izpilura, eta zertan nabil. Apur bat hori. Apur bat, bakarrizketa bat izpiluan norbere gorputzarekin eta norbere izate horrekin, eta ia benetan garen nahi dugun hori edo zer garen. Eta ez bagara, benetan izateko. Ze norbera baldin bada benetan nahi dagoen hori, oso potentioak urten nahizke. Potentioak. Bai. Nik esatia egunero dira karnabalak, egunero izan bidie, eta egunero daukagula aukera izateko nahi duguna. Dena teatro bada. Orduan, papela, gure jartzen zaun papela, donartzea, eta gu izan. Segureko dago. Nire jato porriro ditzen dut. Hemen txiko, eskerrik asko, berriz, oso potentia izan da, plazer bat izan da. Eta horixe, urrengora arte eta entzule danei jakin daukotzuela aukera zuen burua gonbidatzeko ona eta horako elkarrizketa guaiak ekitzeko, hasi que horixe. Eta, eskerrak bultatzea. Eskerrik asko zuen, eta eskerrik asko danoi, kriston ni behintzat oso ziur sentiru nazelako espazio honetan, benetan pentsatzen nagoen hori esateko, eta eskerrik asko lako espazioa zabaltzea datik, porque honetan da gozada bat. Bai, importantea, me gusta. Entzuliak ere dasenak horti, zeus aportau batzau, guai. Seguro baiet. Horixe, da eskerrik asko eta hurrengora arte.